Bolea gaiztoa, eraman Abelek. Eta behartu. Ez da iritsi. Gainean izan balitz, tanto noski, usainik ere zin izan dio hartu Abelek. Usari antzematea ezinezkoa baita. Baina txapapean hilda pilota hori 17. Leitzarrarentzat. Bientzat animoa oraindik. Bizirik segitzen du Leitzarrak. Bai, eta pelota berarekin jokatuko du. Irujorenarekin? Bai, Irujorek lehen atera duenarekin, bai. Berbera eskatu dio epaileari, epaileak usantzaz edo aldatu egin duelako, baina ez, berarekin segitu nahi du. Sake horren abiadura, orduko 111 kilometrokoa, aurrez 112ko beste bateren neurtu diogu Abeli. Irujorenak berriz, 116koa bat, 118ko bat ere izan da. Barriola, hau ez dela erabaki oraindik. Luzegi. Ligaxkan partida estuak asko izan dira. Tanteoan alderik handienekoa, bi hauen artekoa izan zen. 14an geratu zen Abel. Gainerako denak oraindik estuagoak eta gaur ere 18 behintzat baditu, gutxien dituenak. Azpitik gurutzatua eraman Irujok eta luze jarri. Berti Abel. Ireki, asko gainera, eraman Irujok, boleak arazora garria. 19:20. Bizirik, bai horixe. Bizi asko dago oraindik, Abel Barriola. Partida geldituko dute Irujotarrek. Eta Irujo Aitaseme partida gelditu egin nahi dute. Atxeden hartu. Eta Abelen azken bolada haueten. Oso irekitakoa izan da, eta gero boleaka da aparta edo zein aurrelari sinatzeko modukoa. Begira, Hemen nola ireki duen. Eta Irujok nahikoa egin du hori iramatea. Egozi aurrelari baino beto do, Bai. Hora irekentzeko eta iriki eta gero bukaera erreza ematen dik lekuz kanpoa zeba, baina boleaka da oso ona izan dek. Aurrelari asko dira. Abelen doain teknikoetara hurbiltzen ez direnak, atzelarietan zalantzarik ez dago. Teknikoki bera dela osatuena, eta lehengoetan ere kostako da, parekorik aurkitzea. Eta ipamen bat egin nahi dut lehen Atano 13. elkarrizketatu du Koldok, Atanotarrak lutoz dira. Atano 7. zenaren emaztea, alarguna, aste honetan hil baita Domingue, gure partida bat bera ere galtzen ez zuena. Goian bego. Sakez egin du Abel Barriolak azkenengo hau, 20 jaun Andreo. Zer gertatu behar du hemen. 2-0 irabazten hasi da Martínez de Irujo. 14 eta 7 aurretik izan da Barriola. 14na, 15 eta 14 Barriolarentzat, 15na. 20 eta 16 aurretik, Irujo eta orain 20. Abelen sakea. Luzegia.
Irujo 8 tosaketi, Abelek 6. Asko dira. Asko. Sakatzaile handiak ere bai, baina... Tanto. Ezin eramana, Irujo, Abel Barriola, 21 eta 20 aurretik da, Jaun Andreok. 26 aurretik izan da Irujo, baina 16tik 21era etorri da zuzenean Abel Barriola. Zer gertatu behar du hemen? Ez zote dio ba, erregetza hirukoitza eskuratzen utziko Irujori. Berriz ere, 5 urteren buruan, txapeldun bihurtu behar ote du Abel Barriola. Xake gaiztoa oso eraman Irujo. Barriola. Luze Irujok ere, 250 pilotaka da. Ireki. Txapainekoa, eraman Irujo. Pelota, Golea txapatera, Cepillo da eraman duen Harrigarri izan dek, Ikaragarria izan da, Juanek eraman duena. 20 zer eskatu behartzaio gehiago aurtengo txapelketari, zer eskatu behartzaio aurtengo finalari. Xavier, pilota berrian bila doaz Irujotarrak. Normala. Ies indako pelota eramanduna Irujo garrigarri izan da. Ikaragarria izan da, horrein ikusiko dugu. Begira, Hemen ies itetzio. hause da. Ea, ze bote ikeu, eta nola eramaten. Nola eraman duen, eta azkenean, tantoa zeukean. Zulo ikeragarri zeukean. hor ies egindako pilota izan da garbi-garbi. Ia boterik ere ez du egin nola eraman du hori Irujo. Biei merezi dute txapela, aurtengo bi hoberenak izan dira, baina bat bereizi behar izaten du txapelketak. Bakarra, gorenera bat baizik ez da heltzen. Eta txapelketako azken tantoak. Xavier, eta zalantza Bietako bat txapelik gabe utziko du, ez dakigun hor. Irujotarrak zalantzan, Koldo. Bai, lehen da bizi berria probatu dute, aitak semeari hola keinu raru xamarra, aitak ezalda hobe lehengoa, eta horra dira, eta nik uste dut lehengo berarekin jokatuko dutela azkenean. Azken tantu hau, bati txapela emango diona eta besteari kenduko diona. Ea bada zer gertatzen den, 20 Jaun Andreok. Partiduko azken sakea izan da. Irujo. Luze jokatzen biak. Ezkerrez, Irujo ez du behar bezala jo, Barriolaren aukera. Bikaina pilotaka da. Oso ongi Abel ere, luze. Barruan da, zazpitik. Luze Irujok ere. Baztertuz gainera eta azkenean. Aurtengo 2006 urteko hiru txapelak. Juan Martínez de Irujorentzat. Hirugarren hau gehien kostatakoa. Lauterdian ere, lauterdirako ez zuela balio esan zigun. Aurtengo udan zarautzen, nik honetarako ez dut balio. Lauterdian ere txapel. Begira, aita eta semea, begira. Aita seme besarka daunkigarria. Juan, zorionak.